Hau da motore asinkrono monofasikoa. Ikusten duzuen bezala, hemen, hau da errotorea. Errotorea da urtsintxa kaiolakoa. Pixka bat gerturatzen baldin bagara, hemen, beltzez, aleta batzuk die, ventiladore lana egiten dona motorra refrigeratzeko. Beste aldean, bira emango digu motorrari, beste aldean ikusten da errotorraren beste aldean baita ere, hori, aletak dauzka, motorra refrigeratzeko. Errotorea dago rodamentu batzuetan montatuta. Errez biratu dezake. Bestalde, karkasa guzti hau, altzairuzkoa dena, edo aluminiezkoa izan daiteke baita ere, estatorra deitzen da, eta estatorrera sartzen dira, hemendik, hemengo entxufe honetara sartuko da elektrizitatea, eta hemengo kable hauen bidez, joaten da elektrizitatea bobinetara. Bobinak hauek dira. Ikusten ditugun, hemen, bueltan, kobrezko, kolore gorriska duten, bueltan dauden, bobina desberdinak. Ondorioz, entxufatzen dugunean, sarera, motorra, bobinan sortzen da eremu magnetiko birakor bat, errotoreko urtsintxa kaiolan ikusten ez da, baina hor barruan dauden aluminiozko bariletan korrontea sortzen da, elektroiman bezala lana eginez, eta hasten da biraka kanpo magnetikoaren abiadura berdinean berari atzetik jarraikiz. Hori da, pixka bat, funtsean, azalduta, motore asinkrono monofasikoaren azalpena.